Zeintzuk dira emantzipazio berantiarrak ekartzen dituen ondorio demografikoak? Populazioaren zahartzearen arazoa egin batean dago lotua emantzipazioaren luzapenarekin, ez? Emantzipazioaren luzapenak esan nahi du lehen seme alaba askoz ere beranduago izango dezula, ez? Eta jaiotza tasan ez dala nahikoa izango dagoen jendearen pentsioak ordaintzeko. Hor aldagai basikoena lana eta lanaren estabilitatea egongo litzateke, ez? Eta hain horretan hori lan prekarietateak ez du laguntzen seme alabak lehenago izatera, ez? Inoiz iristen ez den emantzipazioak esan diguzu badakarrela berarekin helduaroaren prekarietatea. Eta gazteentzat, emantzipazio berantiarrak zer dakar gazteentzat? Nik esango nuke ezin egun moduko bat, ez? Zutaz espero dena ez ara betetzen ari, ez? Orduan frustrazioa eta ziurgabetasunaren arteko nasketa bat. Euren espektatibak ez betetzearena eta ikustea errealitatea aldatzeko. Kasu honetan, etxe bizitzaren errealitatea aldatzeko, ondino hori bide luzea dagoela. Eta kultural tradizionalak aldatu dira emantzipazioari dagokionez? Eredu aldaketa iritsi da? Ez nuke esango. Egun gazteek ondino jabe izaten nahi dute. Eta gurasoek euren semeak jabe izatea nahi dute ere bai. Egin batean ulertzen dugulako etxe bizitza jabegoak ziurtasuna ematen digulako, ez? Badirudi jabez baldin bazara, badakozula alako defizit bat, ez? Edo ez zaude guztiz emantzipatua alokairuan baldin bazaude, edo partikatzen baldin bazaude, edo... Gizarteak zergatik baztertu du aukera bezala, emantzipazioaren aukera bezala, alokairua? Administrazioaren aldetik adibidez, nahaztu izan da etxe bizitza eskubidea eta jabegoa. Etxe bizitza jabegoaren kultura hori edo behar hori indartu egin da. Claro, eta etxea jabego propioan izatea baldin bada gailentzen den emantzipazio eredua, nola egiten dute egungo gazteek dagoen lan prekarietatearekin hori aurrera eraman izateko? Alde batetik hori gurasoen etxean denbora tarte gehiagoz geratzen dira, bankuak exigitzen dituen baldintza ekonomikoetara egokitzeko, ez? Hau da, aurrezteko. Eta egin batean ikusten dugu nola behar diren bi soldata eta familiaren abala hipotekaren baldintzak betetzeko, ez? Orduan, soziologikoki interesgarria da ikustea nola hori zorraren bitartez geratzen diren binkulatuak familiak eta bikoteak eta nola epe luzera geratzen diren binkulatuak, ez?